Gusta etorrezu no literatur lehiaketan parte hartzeak, batez be suposatzen dau ba euskal literaturiaz daukagun harremana sendotzea. Ze horretarako ba prestatzen gauzenean testuak ba nahiko idazten dau. Lehiaketa horretarako testuak prestatzeko hasieran guk hori itzen dugu batzar bat parte hartuko unok eta bakoitzak bere ideak esaten dituz eta esplika eta da bestiak euren ideak aporta eta itzen da bez. Da gero batzar horretatik aurrera bakoitza bere testua idazten hasten da, da testua idazten gozen bitxartian be pare bat batzar itzen dugu komentateko eta zelan duian gauzia. Da bat abestiari emotetzaun laguntza horretan sartzen da, ba, bakutsak idazteko estilo desberdin hauko zela, da orduan ba, danok amaitzen dugu ikasten. Da testua amaitzekera ja zedietan grabaten dugu, sobrietan sartu eta udaletxea ez duten gara ja bihartzeko ba, testua lehiaketara. Baina olatzek esan da, moan importantiena literaturia sarremana hartzia da.